perspektibatikan edo bizitzaren perspektibatikan ere. Nik gero eta gehiago noi testeatzen gu hasieratan engendun edo egiten gendun gauzak. Oain gehiago askotan ere itoizeko kideekin eta gehiago hitz egiten, gehiago lehen bezala hitz egiten dugu musikaz, garai hartako musikaz eta gu egiten gendu musikaz eta zergatik egiten gendu musikaz, porque ondikan eosein movimiento, eosein pensamento ari eraginetzen dio. Eta hortan da, horregatik ez da hain erraza, baina nik ez nuke izango hain linearanik. Izango nuke naste horazte badala, baina claro, ez dakizulako, azken batian hori da nik importantzia asko ematen diot ez jakitea, feria, erligioak horregatik daude erligioak, feria, askotan esaten da, guri institutuan da beti egoten zan matematizke, demostroleke matematikamente jaunikoaren existentzia. Demostratzen bada ez dago erligiorik. Erligioa behar du ez jakitea eta horrek ematen zu kristonen indarra, eta horrek misterio. Eta horrek egiten zu mobili erasi, zure burua eta aldameneikoak eta anak, ez? Eta horregatik, en fin. Baina mugak ere, ez ni? Mugak ere oso sortzaileak dira. Arauak oso sortzaileak dira. Ezin duzu sortu, esan adibidez, poema baten o novela batek bere araua ditu, eta arau horien barruan idatzi behar duzu beti. Ezin duzu neurriz kanpo edo alde batera gehiegi lerratu, bestera gutxiago lerratu. Poesian metroak berak sortzen ditu, metrika batek sormena bultzatzen du. Bitxia da, gazteazarenan uste duzu, hori dira bertsolarien mundua, hor daka indarra. Bai. Eta azken liburuan ibili naizenean ere, jende askok, azken liburua da benetako hiru pertsonai buruz, ezta? Hezurra haragizko pertsonak. Eta beire bizi izan ziren benetan eta badute bizitza bat, bakoitzak. Eta askotan galdetzen diate, baina zergatik ez duzu fikzio hutsa egin, ez? Eta ez nik pertsona horien bizitza oinarri hartuta sortu dut. Eta gustatzen zait nolabait ez dakit, ez? Oinarri ez, sendo horiek lurrean eukitzea gero sortzeko. Gero novelak funtziona dezan. Ez dakit, niretzako irudimena askoz libreagoa ibili da nire kasuan, personaia errealak kontuan hartuta, utxetik sortu izan manu baino. Bai, neurriak laguntzen ditu, hori musikan errazago da, hor zuk ez metrika edo bertsolariak neurriak, baina musikan ere esate bateko dodekafonismoa eta hori dena, hor neurri oso estriktua zozen, burua kantzon berdezu, eta hortikan horrek esatezan garaia hartan Schoenberg hauek, horrek askatasuna ematen zizula, justo zea horiek, oztopo horiek, azken batian, claro, zerotikan eta zea neurri gabeko da fantasia bat. Bada dago ere forma hori, fantasia, ez? Justo eozein okurrentzia sartu, ez? Baina neurri bat edo patroi bat edo zehozerri heltzeko gauza bat netzako aberatza da, beharzatxu pentsatzea eta eramatezatxu leku berri batzuta. Bestea baino, ematen ez dakizu noan, ez? Jakit, uste duk joa bukatu gela. Honi nahi noan, apuntautan lakan, dago Helio Carter, da, oendala... Bueno, ez da nedia, porque Helio Carter da musiko bat oendala bila bete doiltzala, 104 urtekin, eta da kompositore amerikarra, eta 104 urtekin handikan harritu nintzen, porque blog bat zakan. Blog bat, egunero, ni sekulen blogetan noiz hartuta ez dakit, baina de repente esaten du blogian, oantxa inez pentsatzen, noi preparatzen izaldi bat plagioari buruz.
Nizan, oso hau da neria. Zain negoen, noiz ateako, eta esan noan, hombre, oso gaina politxe izango zen, beak atatzen duen ze hori dana, ni hartu, nik bota espitz hori, kopiatu dana, eta gero azken nien esan, bueno, hau dana, esan helioko artean gaz. Baina hilen zan. Eta ez, osak, baina hori, hola da. Bate galderan bat egin nahi badu? Bueno, hurrengua datorren martitzean.